Arratsaldeon, Jaun Andreok, Errenteriako Fanderia pelotalekutik, lehen partidua lehentxiago ikusi dugu, eta berehala hasiko gara bigarrena eskaintzen. Gorriz gaur, Xala eta Goñi hirugarrena izango ditugu, eta Gerriko Urdinez, Irujo, eta Apeztegia, Joxan Tolosa alde pikin bat izango diek Irujok, denetarik egin du azkeneko bolaran, partido batzuk irabazi, ondo jokatuta, beste batzuk gaizki jokatuta galdu, lehengoan Mutrikun irabazi egintzean, gaur ze Irujo ikusiko dute dugun, behar bada jendearen kezka hori xedek. Bai, gora bera dezentekin zebilek, aspalditxon, alare beti ikuskizune eta gauz honak beti irakuste izkik, egunero. Gaurre pixkeat bizkarrak kargaduta zebilek, gaurre bentaja pixka bintzat hasieran, hori jo jakiten de, baina bentaja pixkeat atzen bintzat Xalak izango dik hasieran. Fernando Goñi beste maila baten jokatzen lako. Eta lehengon Titin da Xala ikusi gintzkin, gaur Irujo eta Xala, ikusten dek, enpresa aspek aukera polita, aukera aurreko kuadrotan. Lau pelotari bintzat hasierako, ikuskizun hau mateuenak, espetakularrak, eta atzelarekin, gainea normalen partidu politik eta dotore gatatzeinak. Errenterian elkarte bat sortu dute, Eple izenekoa, euren helburua eta asmoa pelota bultzatzea da. Hori dela eta pelotalekua duela urte terdi edo egin zuten hemen Errenterian, geroztik makina bat jaialdi, eskola eta abar, ari dira indartu nahian. Banden ostiralean, afizionatu mailako finalak jokatu zituzten hemen, orduan ere pelotalekoa bete egin zuten. Gaur ere oso giro ona dugu, 500 lagun elkartu dira eta gehiago ez dagoelako gehiagorentzat tokirik. Atuzkeroztik agortuta daude sarrera guztiak. Bestela askoz jende gehiago bilduko zen gaur hemen. Irujo, Xala, Fernando Goñi eta Apeztegia ikusteko. Lehen partidua ez da orekatu atera, baina gutxienez goi mailako tantoak ikusteko aukera izan dugu Kapelanen erremateekin. Ja, tanto bikainez gain, markagailua ere garekatzen duten bigarren zati honetan eta emozioa ez zaion partiduari falta izaten. Epailek dei egin diete pelotariei, jende aurrean aurkezpena egin dezaten. Hortxe dira, Xala, Goñi hirugarrena, Martínez de Irujo eta Apeztegia. Egin apustu. 0806, 5-1-7-9, telefonora otsegin eta esan ezazue duen ustez nork irabaziko duen bikote gorriak eta bikote urdinak. 7-1-1 telefonoa markatu zere mezuz egin dezakizue zuen aukera. Irabazlarentzat 300 euroko saria izango dugu. Banarekin denak zozketa egin dute eta berehala aukeratuko dute lehen da biziko tantoa jokatzeko pelota. Garai batean Errenterian beste pelotaleku bat bazen, herri sarreran pelotaleko luze haura denetarako erabiltzen zuten, marraz josita zegoen. Eta hau pelotalekoa besterik ez da, marrari behin ez dauka. Beste pelotaleku batzu baino laburxeagoa agian, Josean. Bai, neurrik ez izkit hemen zeana kuadrotan 10 metro erdi bat olazokek. Bai, nire irutzizata beste horratan oiruarrena eta beste frontoiak Eibar da baino metro parea motxagoa izango la irutzizatak,
Bai esku ikusteko eta esku pelota ikusteko oso polike, Pelotakin zehatu behar, pixkeat, moztu behar, pixkeat. Seiak izateko 3 minutu falta direnean. Partidua hastera doa. Xala. Ondo gurutzatuko du sakea. Apestegiak jaso. Laut arditi sakatu dik, eta Irujo berriz lauti sakatuko dik. Aldetxoa bazeok. Hasieran esan dena, partidu hasiera mentzat zaila zeude Irujo. Dirua gorri. Diru ere gorri, bai. Unai Apestegia, erantzukizun handiko partidua du gaur. Bipareta egin Irujo, erdi-erdian geritzen zaio Xalari. Traba pikimate egin dio hasiera, baina gero ondo iristeko modua izan du. Ez da behar bezala makurtu. Eta ez du behar bezala pelota jo. Bai, atzeti buelta, jun behar izan dugu hor aurretik, zehatu baina errez iritxiek. Besokin bakarrik jodik. Berri sartu bare. Irujoren sakea, bederatzi terditik ezkerrez ondo jaso du Fernando Goñik. Irujo. Goñik aurrean utziko dio. Iberokoaren bejada txokoan. Orain gora iritsi da. Xala. Apestegia. Irujo. Ondo Unai Apestegia, pelota atzeratu eta gurutzatuz. Juan Martínez de Irujo. Azpian potea, bederatzitik, ondo eraman Fernando Goñik. Xala. Eskubiz Lapurtarra, kanpora. Eskerpa eten gora. Orain arteko biak. Xalaren bi huts izan dira. Lehen da bizikoa hartu xeagoa agian. Oraingoa erasoan berak bota du ezker hormatik gora. Bi eta huts. Juan Martínez de Irujori. Dagokio orain sake ateratzea. Ondo gurutzatutakoa, Fernando Goñik jaso. Aukerakoa du Irujok, ondo moztu. Iritsi da. Haze bi pelota eman ditune, Fernando Goñik, baina, Gero bipareta egin du ezkerrez Irujok. Harrapatu egin du Xalak eta aukera orain gorriek tantoa agintzeko. Hortxe iritsiko otea, bai, iritsi da. Ez du dejada ona egin txokoan, atzera Irujok. Aidez sartu behar Goñi, Apestegia. Urruti jarri du frontesetik. Goito sarea igurtzi. Ez du igurtzi eta azkenean Irujo bukatu du dotore tantoa. Zabalean tetza da eginez. Etzio gusagik harture. Ona izan dek, etzuan iristeik, baina ez de gabiturei. Oso ondo gordedik, intentzioa. Azken momentuan behar bezala eskua sartu. Eta ez dio antzik eman Xalak, 3 eta huts. Iruak gorri oraindik. Golea sartu da Xala. Apestegia. Pelota onna du atzeratzeko. Ezker horma ikutu du. Irujo. Bikain utzi du txokoan. 4 eta huts. Ze tanto induna baina, ez erreztasunekin, errez amaten dik. Oso goien hartu dik eta txokon matematik utzik, oso ondo. Goi mailako erremateak izan dira Irujoren azken biak. Hirugarrena egiteko balio izan duena eta azkena ikusi berri dugun hau. Lehen bizikoa deja da eta orain txokoti txokora bikain ezkerrez utzitakoa. Xala boleaz, Irujok zabalera, hori ez dago harrapatzerik, 5 eta huts.
Jendea txoratzen errenterian. Iruko egiten ari denari begira. Erreztasun ikeragarrikin diken gauzek, Horre kantxa erdin jarri, ezkerrez eta nola iriki du. Bost eta huts. Olea Xala. Erdi-erditik txokoan utzi, atzera Irujok. Fernando Goñi airea kendu ezinik. Xala. Zebidek, hasiera tristean zamantzio. Bai. Hilan zamantzio. Zan ditu, frontisetik oso gertu min egiteko moduko pelotak. Orain gozeztu tantorik egin, orantxe aurrenekoa. Nik uste ondo heldu dela Irujo, baina ez dakit zer egin nahi izan duen. Lehen da biziko tantoa egin dute gorriek eta pelota berarekin segitzeko asmoa du. Xalak aurrean harrapatu ditu. Zerbait egiteko moduko pelotak, baina bai. Zerbait falta izan zaio. Partidu hasiera honetan orain arte aurrelari gorriari. Bat eta bost. Xala. Irujo baino atzera botikari da sake ateratzen. Utzi Fernando Goñiri. Atzera joan beharko du Apeztegiak. Ondo utzi dio ezkerrez. Fernando Goñi. Apeztegia. Goñi. Apeztegiak aurrean utzi, Xala. Oso atzera bidali du. Herri biken sartuta, leku badik eta eraman, Xala, berriro atzera. Oingoan geixiago zabalduz. Atzela gintzatu behar, Xala sartu dala ere, Irujo. Fernando Goñi. Irujo. Apeztegia. Goñi hirugarrena. Irujo gantxo sartu, ondo Xala. Earki Apeztegiare. Ituturengo atzelari ari da gaur, Irujoren bizkarrak babesten. Partidua hasi besterik ez da egin, baina asaitasun ikaragarriz, patxara hundiz ekin dio partiduari. Irujo. Posteterritik ezkarrez, erraz. Apeztegia. Oleaz gaizki sartu da Xala. Irujok zabaletik zabalera. Ondo bildu du Xalak. Goñikoaren aukera orain. Lehen da bizikoan ezin eta Fernando Goñik orain atzeratu nahi. Irua oraindik horritzeo, Josean. Ba, oso favorito ateetuk, baina oaingo tanto hau Irujoi irikitzen hasita txapazpia juntzaio, baina esaten itxu joaken pelota gehitxo ez taula, frontoi honetan esan dio, pelota epizka moztu inbarra daula, eta jokatzeko pelota zere, lurren ez da gehi biltzen, da ezkar eskubi bikain ezagut Apeztegiak, eta ikusten dugu oso ondo moldatzen ari dela. Eta behatzelari gola jokatzaiola, partidu hau urdinek ondo irabazta daukeala. Ez dira orain goz... Ez zaitela ingarbi iruditzen behintzat. Lau tantorekin gorri kantatzen somatu ditugu. Orain aldea Irukoa da. Irujok bota duen pelotarrek
Bigarna eman baiti egorriei. Txokoan dotori utzi Xalak, iritsi eginda Irujo. Haze pelota harrapatu nahi, Apeztegia. Ondo utzitakoa zen ba. Goñi. Xalaren bolea. Beste bat. Orain gantxoa. Iritsi egingo da Irujo. Berriro gantxoa. Txokoti Zabalera. Zabaletik atzera orain eskubi Xalak. Ondo unai. Fernando Goñi. Ez du pelota bete-betean jo. Apeztegia. Eskatu egin dio Fernando Goñi, ondo eskatu ere. Okerra bat, baina ondo. Goñi. Apeztegiak bildu. Xala. Ondo Apeztegia. Apeztegia oso ondo jogatzen ari dut, Irujo. Xala. Irujo. Joan egin zaio hau ere. 3-5. Bai, pelotoitan oso urruti duen, da ez zuen irikitzen hola asko arriskatzen hasialako izan, baina kanpoa juntzaio. Batzutan izate, galtzeuna, txapan oso irikitzen da txapa gainen jarri, eta izputatzea jutelako gain ondan luze-luze jartzea jundek, baina kanpoa juntzaio. Oso urrutitik. Xalak oraindik ez du tantorik egin, baina azkeneko ahaleginetan ikusi dugu ja partiduan sartuta da bilela. Erdilotan katxeratu da, baina buru larri sartuta ikusi dugu azken Bizpahiru tantuetan. Airez erantzun dio Xalaren sakeri Irujok. Fernando Goñik atzera. Izango dilekue. Xala. Ondo zabaldu du, Irujok boleaz defentsa. Ondo moztu du orain eskubi Xalak. Ederki atera du ezkerrez Irujok. Xalari aukerarik eman gabe. Apeztegia. Goñi. Apeztegia. Irujo. Oiko txapatik oso gertu zen pelota hori, baina barruan izan da. Aztertu Apeztegiari, Xala. Irujo. Xalak txokoan. Aukera ona du hor. Lapurtarrak bolea. Irujok defensa ondo egin. Txokoan gelditu. Irujo. Abalean Xalak. Eskatu Fernando Goñik. Bipareta egin du Xalak. Atzera Irujo. Goñi. Irujo. Xalak ondo gurutzatu. Bikain Apeztegia. Irujo gaizki. Txapapera bidali du pelota. Aukera hona zinba. Neurri zebai. Baina hain gontan garbi txapazpira juntzaio. Horentxe berdindu ditu datuak Irujok. Lehen da biziko 3 erremateak bikain bukatu ditu. Baina orain 3 huts egin ditu eta hortxe ditu zenbakiak pare-parean. Unai Apeztegia oso ondo erantzuten ari da partidu hasiera honetan, eta horrelako partiduak aprobetxatu beharraz ezka. Josean Urdara zetorrek, bajak izango ditu kan eta hemen, aukerak ere bai behar bada torneoetan eta horrelakoetan ez zin utxik egin.
Bai, bea urte guztin hortxe ondek, beti maila ona ematen atzelariek, estelarrak askota jokatzea tokatu izan duzaiok, aurten oain arte gutxi sartuek. Baina hor atzelari goien danerake ondo da bitzelako, oain arte bajaik iztalako izan, lesio iztalako izan, baina urna goiko faiatu dago beha zeok. Ondo balima den behintzat beha. Eta haute budaran dudik ez aukera izango itula. Festa, gerri guztitan pelota jobena ikusi naizkie. Eta gero feria hunditan, feria hunditan ia sartzea zailagoa izango baina. Estelarrak eta herria partidu maila hundiko jokatzeko aukera izango dik. Hala ere, Aitor Alkorok ere ez zuen inundik inuna, lehen urtean torneoak jokatzeko esperantzarik izango, baina gero udara luzea izaten da, movimento asko, aldaketak ere bai, eta badaezpada ere pelotari hauek prest egon behar dute. Eta baita jakina Pestegiak berak ere, Xala pelota zabalduz. Pestegia. Fernando Goñi. Pestegia. Irujo, oso urrutitik pelota atzeratuz. Pestegia. Pelota gutxi biltzen dek eta urduan atzelarik errezegik kentzen haitu gaurrelari. Fernando Goñi. Pestegia. Fernando. Aurrelariak begira oraingoz. Hortxe du Xalak. Eskobiz. Pelota ezker ormarekin nahastu du. Ezkerrez orain. Golea Zirujo. Xala. Indar handia eragin dio pelotari. Frontisetik gertuago. Harrapatu du pelota eta errebotera bidali nahi. Gainendek, oi. Eusidio, Pestegiak nola edo ala eta gero... Gainendek eta gainea etorri zaiok. Xalai, gaizki jarri de pelota horrena. Eta pelota berri baten bileziazten. Berarekin jokatu dituzte, lehen da biziko 10 tantoak. Eta bai gelditzen hasita zegoen Josianek esan du, atzelariak eroso ari zirela aurrelariei aideak entzen. Eta beste baten bila jodute saskira. Aukeratu du Irujok. Jokoan jarriko duen pelota. Pestegia oso maila honean ari da atzean. Aurrelariek us batzuk egin dituzte, baita tanto ederrak ere. Eta momentuz zabalik partidua, irekia oso. Apustu egin nahi izan ezkero, 8-0-6, bost bat, zazpi bederatzi zemakira deitu, eta esan zezue, gorriek edo urtinek nortzuek irabaziko duten, bestela zazpi bat zemakia markatuta, mezua bidali. 300 euroko saria dago, irabazlarentzat. Pestegiak atzera ezkerrez. Goñi. Hasieran gehiago egiten dut, atzematzen dut. Zubirikoak atzeratu. Xala, txokoan utzi. Irujok ere toki berean, baina hortxe zen Fernando Goñi. Irujo, Xalak atzera. Pestegia. Ezkaraide Xalak zabaldu.
Irujoren pelotari iritsi da. Ze pelotak eramaten dituen, Eta kanpoa gongo gaina, bai, kanpoan izan de. Eskua sartzeko zorian egon da Unai Apeztegia, baina azkenean baten utzi dio eta baita asmatu ere. Zuzenean kontrakantxara bidalu baitu pelota Xalak eta utxeindako batzuk badizkit, Josean Xalak. Bai, dezente, gutxi asmatu dik baina arte, Irujo denet indik. Tanto bikaineke bai, galdure indizki, baina defensane ikeragarri haidek, defensane lan bikainiten haidek, Xalai pelota zai asko eramantzio, tanto ontan bertane bai, Hori esateran indoan, Xalak erremate honak ere egin dituela, baina defensan Irujo asko ari dela lanean, asko eta ondo. Zazpi eta lau, partidua hasi denetik, aurretik ditugu urdinak. Laugarren kuadroaren atzetik egin du botea justu Irujoren sakea. Gazte pelotaka da joduen orain Apeztegiak. Jendeak falta eskatu du, baina nik uste ona izan dela, ez duela ezker paretetik gora pelotak ikutu. Xalaren tanto bikaina. Errematea Irujok eta Kontrerasoan Txokoti Zabalera dekara zoragarria egin du Salaberri Xalak. Eta pelota zalek eskertu die. Oso dejada ona izan dalako, Irujona, baino Xala iritsi eta Txokoti Zabalea dejada aparta indik. Oain ikusiko juz. Ze pelota indun dejada, nola indun, Ez ustean edonor harrapatzeko moduko dejada egin du Irujok, baina heldu da Xala eta heldu bakarrik ez. Oso tanto bikaina sartu du beste dejada bat eginez Zabalean. 5 eta 7. Hauek ere beste pelotaren bat nahi zuten, ez dakit Irujok plazaratu berri duena atera duten, baina lehen da bizikoa ez behinepen. 5 eta 7. Xalak ez du saka aprobetxatu. Aixe eramandu Apeztegiak. Goñi. Xala. Ezkerra idez. Zabalera eta bertatik. Ondo bildu du Irujok, orain erasoan hasi da Iberokoa. Apeztegia. Aburrantxan gelitu zaio pelota. Boleaz Xala. Irujok zabaldu. Hortxe du aukera. Txapatea fantzaio dejada. Ondo engaiatu ditu Fernando Goñi, oso atzera joana baitzen. Zabalean oraindik Xala, baina txapazpira bota du dejada Juan Martínez de Irujok. Ondo indako jokaldi, aurreko pelota bikain izan dek. Hor irikita asko behartu nau, hau. Eta hor zulo handi ezokean da, ondo indi jokaldi. Hor beti atzea jotzeko kinu egin da bertan txokon utzi nahi zin, baina txapara jentzaio, baina ondo indakoa. Zuloa bazuen. Fernando Goñi atzera bidali du, Xalak ez zuen bere aurretik pasatzerik. Ideia bai ona, ezin behar bezala gauzatu. 6 eta 7. Tanto bakarrera hurbildu zaizkie Xala eta Goñi hirugarrena. Apeztegiak oso ziur erantzun dio sakeari. Xalarentzat aukera polita aire sartzeko. Ezin baliatu. Fernando Goñik orain Irujori utzi dio aurrean. Atzera aurrelari urdinak. Ezin Fernando Goñik, 8 eta 6. Einuren bat egin du Irujok erristatu ingo baliz bezala. Zoruari begiratu dio. Bi tantora jarri dira atzera Irujo eta Apeztegia. Pelotak da gehien orain arte, Unai Apeztegiak joditu, 73. Eta oraindik Rannorik utzein gabe dago. Goitik pasa zaio pelota Irujori, atzera Unai Apeztegiak.
Aztertu Goñiri. Keinu egin, Apeztegiak atzera. Ederki gozadutako pelotaka da. Irujo. Atzera honek ere. Xalak. Defensa boleaz egin du, atzera pelotaka da bikaina Irujok. Ondi eman ziok, bai. Ez. Bederatzi eta 6, Txaloak Juan Martínez eta Irujori. Inor gutxik espero zuela, ezkerkada zoragarria bidali du, eta aurreko ezkerraidea ere nik uste nahita joduela indarra hundiz. Jokaldi batzutan suerte txara izan du Ibirokoak, baina gogotsu ari da gaur Errenteriako Fanderia pelotalekuan. Apeztegia. Azte pelotaka da joduen. Bederatzi terditik. Oso ondera mandu Fernando Goñik. Irujo. Txala. Boleaz Lapurtarra eta oraintxe. Ez du esango galdu duenik Apeztegia, baina oraintxe utzi du pelota bat frontisera jaso gabe. Bai, ona duen. Makina zaila da mandizki gau. Zazpi eta bederatzi. Partidu estua ikusten ari gara. Alde handirik gabea. Entretenigarria. Eta pelota zaleak gozatzen ari dira. Armailetan. Xala. Ez orain arte ez dute tantorik lortu, ez Irujok, ez eta Txalak ere. Apeztegia. Irujok sotamanoz atzera. Goñi. Atzera Fernandok. Txala, Ipareta egin nahi zuen boleaz. Gaizki atera zaio, baina gero Irujorena ere txapazpira joan da. Asko galtzen aidek. Deneti aidek, Nik aurreti izan dekena, gogotsu. Defensan bikain, tanto bikainik bai, baino. Aukeran. Suerte txarraz da asko arriskatzeulako eta gehitxo galtzen. Bost egin eta bost galdu. Xalak pelotari begira muturra okertu du. Fernando Goñiri galdetu eta bai beste pelota bat ateratzea erabaki dute. Eta lauko otsailean egin zuten pelotaleku berri hau. Eta hortxe duzue, apustu egiteko aukera 8-06, bost bat, zazpi bederatzi bat, bederatzi telefonora deitu. Eta ea asmatzen duzuen, Txala eta Goñik edo Irujok eta Apeztegiak nork irabaziko duen. Estela zazpi bat, zenbakia markatu. Eta mezuz egin dezakezue apustua. 300 euro izango ditu asmatzaren artean egindako zozketak erabakitzen duen irabazleak. 8 eta bederatzi, berdinketa lortzeko aukera gorriek. Apeztegiak jaso Xalaren sakea, Fernando Goñi. Zubirikoak Apeztegia menderatu nahi. Atzera orain Eskubiz.
Ondo, kentzen ari zaio Xalari Apeztegia. Goñi. Xala sartu da jokoan orain. Eskubira atera zaio, Fernando Goñik atzera. Xalak pelotakada bat jodu tantu honetan, beste lan guztia atzelariek egin dute. Irujo sartu den arte. Atzera Iberokoak. Apeztegia. Goñi. Fernando Goñi ari da agintzen peloteoan, baina alde nabarmenik ez du lortzen. Eta oraingoz aurrelariek jai dute, aratze bote egin dion Martinez de Irujori. Gelditu egin da, beti gora egin du pelotak bertan. Orduan zuen atzelariari laguntzeko asmoa Martinez de Irujok, eta oso bote arraro egin du. Be azkar ibili baino ala ezin eraman pelota. Eta pelota aldatzea ziazte. Bai. Pelota gutxi biltzeuen. Grazi, falta zitzaion da atzelari gainea errezkantzizieken atzelari honekin 6-6 ituen eta aurrelari jokun ezin sartu. Altarik aritu da, Fernando Goñi. Apezteak errezkantzizioan eta hortxe 6-6. Bederatzina partiduko lehen da biziko berdinketa. 326 pelotakada jo dituzte denen artean. 85 Apeztegiak, 83 Goñik, 71 Xalak eta 77 Juan Martinez de Irujok. Nahiko hotza izan da azkeneko tantua. Eta jendeak Xalo zaparra da joz animatu nahi izan ditu orain 4 pelotariak. Ezkaraide sartu da Irujo. Xalak ondo zabaldu. Hotel Asterrean Irujok. Xala. Oso ondo orain goiti bera. Aso lekunekoa gantxoa. Eta Dotore utzi du gero txapainean txokoan aurreneko aldiz gorriek aurre hartu dute. Marka galiban joxean. Azte tanto izan dena, eta azte pelotak eraman ditu Irujok, Hor pareoa behintzat oso zaile gaman ditu da, Dotore bukatu dik. Hau behintzat harrigarri izan dek. Ego Xalak hemen Dotore bukatu dik. Ondo. Atzera bai Irujo eta bai Xala. Atzera botako zuela uste zuen Apeztegiak korrika joan da errebote aldera, baina bertan utzi du goxo Xalak. 10 eta 9. Utzi Irujok oraingoan, keinu egin arren Apeztegiari. Goñi. Atzera Zubirikoak. Apeztegia. Iruko hasiko da lanean. Gora. Borondatea harri du baina. Oraingoan errebotera bidali nahi zen pelotariko ikoko itxoira joan zaio. Hainbariziko txistuak entzun ditugu. 7 pelota galdu dituelako Irujok. Orain berriz Txaloak. Gogoa eta borondatea ezin ukatuko diogu Juan Martinez de Irujori. Baina zenbaitetan sorte handirik ez du izan. Eta beste batzutan utsak egin ditu. Adibide hori garbiena. Azken tantua 11 eta 9.
Zake Bihurria. Aso Apeztegiak. Goñi. Moz geratu zaio Iturongo atzelariari. Xala. Apeztegia. Goñi. Arrot zurain atzeratu. Fernando. Atzen aldi honetan garbi antzen agintzen, Bai. Bai, depa, saiatzen, Bai dik, Irujok. Hor askotan pixkat ikusi lana pilatzen zaio Apeztegiei eta lau oskoadroa askotan atea. Txapa eskatu du. Emane bai. Txapa manaldute. Bai, ala markatzen ari dek. Etzaigu, horrakorik iruditu Fernando Goñi ere aserre. Niko garbi atera dela frontisetik iruditu zaigu. Baina eskakizunak emaitza izan du. Sistuak orain. Inork ez du txapa hotxik entzun hemen. Horrela ikusten dek hotxik ez zigatea baino gero Irujok itzizion Fernando Goñi asarreta ez txapa izan dela esatizuan. Eta hemen ematen dik hotxik ez gaitu baino txapa izan dela. 10 eta 11. Irujo. Sistuak ez dakit Irujorentzat zergatik diren, behar bada protesta egin duelako. Xalaren azkeneko bolean. Fernando Goñi. Apeztegia. Fernando Goñi. Xalak asko zabaldu du. Apeztegiak ondo bildu. Irujo aidez, sotamanoz ondo Xala. Fernando Goñi. Ez da ondo iritsi. Xalak atzera bota nahi, bolea Irujo. Goñi. Apeztegia. Erdinketaren bila urdinak. Fernando Goñi. Xala. Txokoan luze. Eta tanto. Bihurritu egin zaio Ormaren kontra Irujori eta ez du jasotzerik izan. Amabi eta 10. Dejada efetokin luze bat indik, pixka pasazio pelota baina hor zegoan alare ezkarpa eta esartu zaio eta ez zigra bat izan. Eta guain garbian zen agintzen aditu gorri, gehiotan agintzen. Fernando Goñik bizkarra erakusteziok, Xalak aukera gehi izaten, Apeztegia oso ondo aide, baina alare lana pilatzen pixke bat. 40 minutua betetzear. Eta pixkanaka. Hori antzemango du Itzurengo atzelariak. Moztu txokoan Fernando Goñik. Irujo. Xala. Irujoren pelotaka da atzera. Apeztegia. Ondo. Arki, pelotaka da ona.
Errazkendu du ezkerrez Fernando Goñik. Txapagainan moztu orain eta Xalak huts. Lau tanto eta post huts egin ditu Lekoineko aurrelariak. Bikote bakoitza bere pelotarekin ari da. Tanto egin bezain azkar, Irujok euren askatu dio atzeko epaileari. Lanen ditu pelotarik, ia lareun da behatzi pelotaka da. Aurrelari bastante gutxi osatzen ditu, Xala gehiago, Martínez Iruko gutxina. Doi saiatzen nahi da nik, horrek esan nahi dik Fernando Goña agintzen nahi dela. Gehiotan agintza huela gorrik. Irujo, mozteko pelota egokia. Zost egin du, gora irten zaio Xalari. Apeztegia. Irujo. Apeztegia. Antxoa. Txokotik Irujok. Ondo moztu du intentzio guztiz Apeztegiak. Egokia Irujok zerbait egiteko. Atzera. Zer nahi egin zezakeen, atzera bidaltzea erabaki du, baina ez du gehiagi pelota gozatu, eta goiko txapada joan zaio orain Unai Apeztegiari. Partidu ederra asko egiten ari daba. Iturengoa bigarren hutsa du. Fernando Goñik bakarra. Horriek euren pelota eskatu. Eta Xala sakea ateratzera doa. Damutu eginda Irujo buruz gain pasatzen ikusi duenean, baina eraman du Apeztegia bipareta gaizki Irujo. 14 eta 11 barrura doa. Aldageletara. 8 huts egin ditu Iberoko aurrelariak. Gehiagin Josean. Bai, partidun denet izandik hasiera gona, izandik oso. Tanto bikainek eskaini zizkiuk. Baina urduzko gutxi asmoatu dik, Urduzko gutxi asmoatu dik, eta azpaldiko partidutan hori pasatzen zaio. Aide, go asko jartzen aide, defensan ondo aide, baina geho, tanto bukatzeko garaien gauzek etzaizko gatetzen. Tanto atzo gonak itzaizkik partidu ero, ez gaur bakarrik, San Ferminetan berdin pasaditzaioan. Semifinala González da lasan aurka jokatu zunen. Egun hartan, tanto bikainek eta intzizkin, baina gehitxo galduzin datzenen partidu galduntzin. Eta aspalditxo noiz hoi airek eskaintzen. Tanto onak bai, baina B mailako, B kategoriako gehitxo galtzen aidek. Hala eskartzen dek, hala gogo handiz aidek, Apeztegia aldune laguntzen aidek, eta lan asko iten aidek, eta asko saiatzen aidek. Defentso bat egin dute, eta berriro kantxan dira Estelarreko 4 protagonistak. Orain arteko alderik handiena zabaldu dute markagailuan Xalak eta Fernando Goñik. 14 eta 11 ditugu. Ies egin dio eskutik Goñiri, Xala boleaz, Irujo, Xala. Irujo defensan, Xala gora. Gorputze sartu zaio pixka bat, etorri intzaio.
Eta orduan pelota heldu bezala intziok, eta oso gora juntzaio. Oso zenen goiko, juntzaio. Sarea. Lapurtarra ere, bere tantoak iztxusitzen ari da, egindako utxekin, 6 ere bat ditu honek. Bi aurrelarien artean, 14 guztira. Irujo. Beste tanto pare bat behar ditu partiduak bero alditxo bat izateko. Jendea oztu egin baita azkeneko utxekin. Asko atera da pelota hori, ez du Fernando Goñik ezkerro zera materik izan. Aukera una, pelota cada una izan dek, eta gero gaineo lurren asko ibiliek. Eta oso zaila guen eramatea eta Fernando Goñik ezik eraman. Zazpiko arrasto bat segitzen jodun, egan indi pelotogo. Berdinketaren bila Urdinak, Irujoren sakea. Apeztegia. Iatzelariak lan bikaina egiten ari dira. Irujo oso atzera etorrita. Ondo gurutzatu. Apeztegia. Fernando Goñi. Irujo erdi eroriz, pelota txokoan utziz. Boleaz Apeztegia, baita Xala ere. Fernando Goñi. Irujo. Eskatu egin dio Fernando Goñik Xalari. Aurrean ahaztu dira Xala eta Irujo. Azkenean Gorriak bota du txapara, berdinketa. Tanta bukatu nahian hasi dira. Eta Xalak galdu du txapara pelota bidalita. 14. Oztu egindek bikin bat partidua josean. Bai, hasieran hobeto hasi ditu pelotarik, gehiotan asmatu die eta batipat atzelari oso ondo egituz, partidu ondo usten, gutxi galtzen, oso ondo jogatzen nahi ditu, baina aurrelari ez du gehitxo asmatzen nahi. Eta bakik, aurrelari ez du asmatzen partidu oztu ikendek. Partiduko bizitasune aurrelarik emateziek. 15. saket lortu Irujok. Orain arteko lehen da bizikoa. Hiru tanto aurretik izan ditu Gorriak. Nahiko erraz egintzen ari ziren pelotegoan. Baina itaren batean 15 eta 14 aurretik jarri dira Urdinak. Irujo. Hau ezkeraz jaso beharko du. Ez barrun izan dek. Bat ezien goiko sarea, baina jugo zala, baina tarte handi ez deok. Eta barrun izan dek. Apeztegia. Xala. Ez du ezkerra idez asmatu. Txokoan utzi Irujok. Xala katzera. Hortxe du Xalak, gora egin dio pelotak, Fernando Goñik atzera. Xalaren gantxoa, Irujok jaso. Bipareta erraz errapatuko du Irujok. Fernando Goñi. Urdinak tanto menderatzen hasteko aukerarekin. Bote okar samarra egin dio Apeztegiari.
Huts boleaz, Irujo. Goñi. Ezin asmaturik dabiltza bi aurrelariak. Irujok, behin baino gehiagotan zoruari begiratzen dio. Antxa Zabalera, Aso Xalak. Deja da txokoan. Ondo heldu da. Goñi. Atzera Zubirikoak. Xala. Goñi arrotuz. Apestegia. Goñi. Apestegia. Xala. Irujo. Seiter dira jetxi da. Handik zazpian jarri. Irujo berriro. Apestegia. Goñi. Zein baino zein indartsuago. Aukera gutxi aurrelariek. Xala. Antxoa Zabalera. Aso Irujok. Boleaz orain atzetik. Sotamano Apestegia. Hortxe du Irujok. Ipareta efektu eta guzti. Xala jaso. Deja da Zabalean. Orain bai. Aspaldi horrelakorik egin gabea zen. Irujo azken tantoa atzean egin du. Baina jendeak aurrean ikutzen nahi ditu tantoak eta biziki eskartu ditu. Azkeneko txaloen arabera. 16 eta 14. Atzelariak esara ondixia marra hartzen hasita. Bai, pelota baten bile, berri baten bile jundegatzea. Gastatu itetu bote hartzeie eta gero atzelarik diferentzin markatzea zailedek. Jotzaileek ez ditu, baina alare pelota gana jotare diferentzin markatzea zailedek gutxi biltzelako pelota. Eta aurrelari errez egiten zeziek. Da urduan erreza ditu atzelari, baina errez kendu aurrelari eta aurrelarik aukera hon gutxi. Ezer ezean gelditzen ari dira pelotak. Eta sarri ari dira pelotariak saskira jotzen. Baina erabili gabekorik ez dakit geldituko den. Oraindik ez dago argi pronostikoa, beraz apustu egiteko aukera ona daukazue 8-0-6. 5 bat, 7 bederatzi bat, bederatzi zenbakira deitu eta gorri edo urdin esan. Bestela mezu bidez egin dezakezue apustua 7-7 bat markatuta. Gorri edo urdin, irabazleak 300 euro jasoko ditu. 54 minutu oraintxe beteko dira. Atxeden hartuko dute pelotariek. 555 pilotakada jo dituzte. Atzelariak langileago. 156 Apestegiak, 153 Goñi Iruerrenak, 119 Xalak eta 117 Martínez de Irujok. Garrantzi handia izango dute aurrerantzean tantoek.
Irua orain arte gorri izan da, baina aldeari eutxiz gero urdintzen ere hasiko da. Xala. Apeztegia. Goñi. Irujo. Xala. Fernando Goñi. Zortziko adro jodi, baina horrezkentzen ziek eta botea, hemen lurre berri gutxixan barri biltzek. Eta atzelarik errezkentzen nahi ditu. Oain jodikia rebote inguru baino lekutak enduzio. Xala. Fernando Goñi. Irujo Sotamano sartu da. Goñi. Irujo. Barrun. Ozta eraman du Xalak. Ejala txokoan, iritsi egin da Xala. Aukera arrazin ba, etzin esperota. Txokoan Xalak, Irujoren pelota. Barrun. Goñi. Peño Irujok, atzera Apeztegiak. Aztertu egintzaio Fernando Goñiri. Irujo. Txapa gainean indartsu moztu. Zabalera erantzun dio Xalak, orain aukera Lapurtarrak. Eta tantoa. Ezin izan du Xalak bukatu eta Irujok berak amaitu du. Zabalera gurutzatu. 17 eta 14. Tikitak handi ebili, aurrene tanto bukatzea horret, ise gehiago kostatzea pelota bote eitek eta pelota erreza iritsi ireitetxuk, baina hain kontan pelota zaila iritsi eta nola zehatu duen, nola gurutzatu duen. Dejada garbi izan dek, garbi, Bere burua saldu du. Saldu, gero induna indin behik, gero zaila indik, ogaldi zaila. 17 eta 14. Orain egindakoak bederatzi ditu Irujok eta galdutakoak 8. 17 eta 14. Irutantoko aldea ez da txantxetakoa. Apeztegia indartsu. Oso partido onna egiten ari da Iturengoa. 18 eta 14. Ez dute orain arte, inoiz lautantoko alderik izan urdinek. Juan Martínez de Irujo. Tanto pat lortu du oraingoz Xakez. Eskuiz ondo sartu du Ontisean pelota Fernando Goñik. Apeztegia. Fernando Goñi. Gelditu egin da pelota. Era bat gelditu pelota gu, Xala. Antxoa. Irujo gatzera. Fernando Goñi. Deja da urrutitik. Ondo iritsi da Xala. Bipareta egin nahi zuen orain. Aidez Irujok ez du asmatu. Txapara. Oingo gauza egin nahi zan duik. Hortze zeba gaina Fernando Goñi. Aspalditxo tantorik egin gabe zeuden. Xala eta Fernando Goñi. 7 eta hutseko partziala sartu diete. Irujok eta Apeztegiak. Dejada hori ez du ondo egin txokoan. Eta ondoren egin nahi izan duena okerrago.
Txapa gainean utzi izan balu ere, bertan zen Fernando Goñi. 15 eta 18. Gorriak ere pelota aldatzera joan dira Saskira. Denbora pitximat beharko du Errenteriako Fanderia pelotalekuak zorua behar bezala edukitzeko. Oraingoz nahiko eutxia da kantxa. Xala. Irujo. Fernando Goñi. Apeztegia. Irujo urrutitik airez. Xala. Onda moztu du txokoan. Bertan zen Irujo, ez dio minik egin, Fernando Goñik atzera. Xalaren bolea. Fernando. Oraingoan atzera joan da eta baita lortu ere. Aukera polita Xalarentzat. Irujo aixe harrapatu du. Ezkerrez atzera Goñik. Apeztegia. Zaila pelota honekin atzelari egin egitea. Bai honekin eta baita aurreko gehien txonekin ere. Alkaren minit jazailedek. Baina jodik, zazpitarritik joko di, baina errezkantzeik ordea. Ibiltz espalima da, pelota errezkantzeik. Apeztegiak baztertu nahi, eskubia sartu ala ere, Goñik. Irujo. Fernando Goñi. Xala. Irujok zabalera, Goñik ondo ikusi du, iritsi eginda, nahi duen egiteko aukera Irujorentzat eta doktore bukatu du txokoan dejada eginez. Poliketan toabe, Kantxa erdin hor beburu ez di gozatu. Xalak, kantxa erdin gelditu zaio pelota. Hor goxo irikidik, ala Fernando Goñik atzetit hor eta ondo ikusidik. Hemen, nola iristean. Eta geho atzea jotzeko kinu egin eta hor txokon txostin da dejadare ona izan dek. Horrika saio ikaragarri egin du Fernando Goñik, pelotari harrapatzeko harrapatu du. Baina hauko zuluan gelditu zaio Iberokoari, bi aukera zituen, atzera bidali, Xalari buruz gain eginda, edo egin duena egin. Emeretzi garrana azkenean, txokoan dejada eginez erdietxi du. Emeretzi eta 15. Donostikoa urdin orain. Ies egindako pelota Apeztegia zabalera bota. Xalarentzat aukera. Irujok txokora erantzun. Oso ondo zabaldu orain Xalak. 16 garrana. Tanto izan dara. Zuen zerbait egiteko premia aurrelari gorriak. Tanto egin ditu Xalak. Zazpi galdu. Eta zenbaki horiek txukuntze aldera tanto gehiago egin beharko ditu partidu ondarraldean. Horretu bete eta 5 minutura doa partidua.
luze. Oso erraz kendu dio Apeztegiak ezkerrez. Goñik atzera. Xalaren gantxoa, Irujo kaso. Bigarren kuadroan bi pareta eta oso ondo bukatu du orain Xalak. Hace tanto izan dena, Ezkerrantxoa ona, pelota zail eraman eta gio ezkerpa eta inoketzin espero. Ia Apeztegiak atzea gakorrika. Irujo berri txokoa eta hemen ikusik edo pelota zail eramandik horre. Inok ez gendunik espero. Eta azkarri indik, Hamazazpi eta 19. Xalak egindako azken bi tantoak goraipatzeko modukoak. Hortxe du errematerako beste aukera. Zabaletik Txokora. Oleaz bipareta orain, Irujok, Zabalera. Eraman Xalak, atzera Irujok, aire ez Goñik. Oso pelotak adauna orain Irujok. Bikaina Goñiren erantzuna, Xala, Sotaman otzatzera Irujok. Ez, horrekin ez du bukatuko, iritsi egin da Goñi. Xalak, Sotamanoz. Oso tanto nahasia. Zabalean ez da osmatu Xalak, atzera Irujok. Horrik abizian Fernando Goñi. Ubirikoak ezker pareta bilatu nahi. Ez, erori intzaio Fernando Goñi dejara antzeko bat egin nahi zuen hor txapagainean. Deja antzeko, ez deja da. Ez zaio ondo atera. Atzean badaki zail dela ez ustean arrapatzen espaldin badu atzeraria min egitea. Saiatu da txapagainean pelota mozten. Etxitare bai pixkeat, partidu gogorra jokatzen nahi, bati bat atzelarik, lan askera garritzen nahi, jotare askotan minik ez egiten, pelotak gaztauta zerek eta hau tanto luzea eta gogorra izan dek eta aukera zuloa ikusi dit, jadaitia jundek eta hoxe txapazpia atea zaio. Udako partida izateko Josean, zazpireun pelotak adarako, bakarra falta. Normalean ordu betetik bera ibiltzen ditu korrelako partiduetan, baina gaur peloten kontua dela eta behar bada horretxek luzatu dik partidua. Bai, pelotak eta frontoi ontako lurrek, guaindi pelota gastatu itizki pixkeat, pelota gastatu indituk, pelota gelditu indituk, eta atzelarik esan dio, bi aurrelarik aukera duen bakoitzen sartzen nahi ditu, baina eta arriskatzen eta alai jokatzen, baina atzelarik minik ez egiten alkarri, kendure errez itziek aurrelari di, eta atzelarik pelota asko jokatzen da partidu gorra, batzenen partidu gorra jokatzen nahi ditu. Hiru tanto aurretik ditugu Juan Martínez de Irujo eta Unai Apeztegia. Oso partidu hona egiten ari da Unai Apeztegia. Aita Goñi ere. Apeztegia. Fernando Goñi. Erraz Apeztegia. Goñi. Irujo eta Xala zai aurrean. Sartzeko aukerari gabe. Irujok moztu. Atzera Xalak oso aurretik. Larri-larri duen, baina barruun.
Apeztegia. Irujorentzat aukera. Goitibera zabaldu. Xalaren erantzuna txokora. Sotamanoz orain buruz gai pasan nahi Apeztegia. 18-20. Falta zaizkie Urdini 22 iritsi eta partido irabazteko. 2 gehiago, hau da 4. Xalari eta Goñi 3. Fernando Goñi. Apeztegia. Ies egin dio pelotak eta orain bai kanpora. Larri bili da beste pelotakadaren batean. Ostauta sartu da, baina oraingoa kanpora fantzaio tanto bakarrera. Arrimatu zaizkie Xala eta Goñi 3. Yves Salaberri Xala. Apeztegia. Goñi. Apeztegia. Eta Goñi. 212 pelotaka da Apeztegiak, 209 orain arte Goñik. Ondo Goñi. Xala. Arazorik ez Apeztegiak atzetik pelota hori bostean jartzeko. Txapa gainera eramandu orain Goñik. Ezkerra idea Xalak. Indartsu. Hiru jokatzera Goñi. Airearen bila sartuko ote da. Bai sartu. Pelota zaila jaso du Xalak. Botela esterrean hiru jok ere. Aukera errematerako Xalak, eta ez du barkatu. Hogeina. Atera eta bestera ibili dute pelota aurrerariek azkenean. Xalak bukatu du. Ezkerra aidea. Zabalera igorriz. Eta gora bera desente, gaundik ez, baino. Gehienek Urdinek ibilitu hor partidu erdialdea pasaitu Gorrik, aurretik jarri dituk. 12-10 irabazten, 13-11, 14-11, gero batzenen Urdinek irabazten. 20-17 jundituk. Eta bai, partidu estu, gorra, batzen nahi dituk. Ontzat emandu sake epaileak. Fernando Goñi. Xalaren gantxoa, Goitibera, jaso irujok, golea orain, hortxe da Apeztegia. Goñi. Irujok Zabalera. Fernando Goñi. Motz geratu zaio, askotan gelitzen da pelota 5-6 kuadro
inguru horretan. Apeztegia. Ondo atzeratu du Iturengoak. Irujo. Goñi. Asko baztertu zaio. Xala. Apeztegia. Xalaren erremate ustela. Fernando Goñi. Irujoren dejada. Xalak beste dejada batekin erantzun, baina kanpora joan zaio. Intentzio ona izan du aurrelari gorriak, baina gaitxo zabaldu du. Baina behartuta lehen aurreti horri zaldi dejada tolaxe iritsi eta doktore atea zaiuna, baina jokaldi hoik arrisko ondik hartzetu gatea eta doktorek izatetu, baina gain gontan zabalera, jontzaio gozo zabalera. Edo biziko kolpea izan da, ezkerre Xalak mana izan duena. Ez du pelotaka da horretan asmatu. Zortziren pelotaka dara hurbiltzen ari dira. Errenteriako pelotalekuan. Zein pelota atera ez dakitela dabiltza. Aproba egindu batekin ez zaio pote gustatu Irujori, baina denak ere antzera izango dira unuzkero. Hau ere ez. Danak ere antzera egongo ditu unuzkero, Josean. Bai, hor zeitzek sextoa bueltaka, partidu erditi aurrea behintzate erabat eta pelota denak ibilitakok eta ia etzeki zein ateare. Aurrenekoa, atera itek. Danetan, erabili duten lehen da bizikoa. Arekin, indi gaine tanto morroska gehina, Arekin... Bai, bosteta huts, Irujok. Baina esan nahi dit, pixkeat kosta zaiela aldatzea. Urduzkeo, pelota gehiotan izatu aldatu jo. 21 eta 20. Irujoren sakea, erantzun, boleaz erantzun dio Xalak, Irujok moztu. Apeztegiak, 6. kuadrotik atzera. Goñi. Irujo. Xala. Apeztegia. Xalak atzera. Fernando Goñi. Unai Apeztegia. Goñi. Atzelariek ez dute pelotari galdu nahi, eta ez diete aurrelariei aukerarik eman nahi. Fernando Goñi. Irujo. Xala. Fernando Goñi txapa gainean moztu, luze moztu. Ondo Irujo defentsan. Xala. Apeztegia. Irujok txokoan utzi. Xalak zabalera.
Bolea zabalera bota nahi, erdi-erdira atera zaio, Beipar eta Irujok, eta bukatu da partidua. Zala bere burua lurrera boteta iritsi da pelota horretara, baina ez du frontisera eramaterik izan. Lehiaketako irabazlearen izena lehen bailen jakin nahi dugu. Estropada zaleak zai baititugu, azkenean 22 eta 20. Garaipena gorriek lortu dute. Eta hortxe duzue, Lazkaotik Josepa Izagirre Legorburuk asmatu du eta berak eramango ditu gaurko gordeta genituen 300 euroak. Besterik ez, amaitu da jaialdia Errenterian. Eskerrik asko Josean Tolosa, bihar arte, bihar Gasteiztik eskainiko dugu jaialdia, baina aipatu bezala gaur Arrauna izango da ondorengo protagonista. Castroko bandera zuzenean eskaintzeko asmoa dugu. Pelotazaleok besterik ez, Errenteriatik.